Atzo itxi zituen ateak Durangoko azokak. Jendez beteriko edizioa izan da 59. Landako gunera sartzeko ilarak izan baitira hainbat momentutan ere. Hala ere, antolatzaileek egiturazko espazioak ugaritzeko deia egin dute, baldin eta euskal kulturgintzak dituen ohiko hartzaile kopurua handitu nahi bada. Eguerdi on guztioi. Karmele Solagureni omenaldia egin zioten pasaden ostiralean. Karmele Gogoan plataformak eta Egiari Zorrek. Barainainen gauzatu zuten ekitaldia eta bertan sakabanaketako biktima gisa aitortzeko eskaera luzatu zuten bi taldeek. Duela 20 urte hiltzen Solaguren, Madrilgo Alkalameko kartzelan preso zegoen Ekain Gerra semea bisitatzera zihoala autoistripu bat izandakoan. Sirian aldaketa politikoa dago bidean. Asteburu honetan, oposizioak boterea eskuratzea lortu du eta Bashar al-Assadek azken 24 urtetan herrialdeko gobernuburu izan denak Damaskotik alde egin du familiarekin eta Errusian dago orain. Ikusteke dago, al-Assaden autokraziaren ostean demokrazia aroa hasiko ote den ekialde hurbileko txoko honetan. Eguerdion guztioi eta ongi etorri aste honetako lehen albistegira. Amaitu da aurtengo Durangoko azoka. 4 egunetan zehar bisitariek landako gunea bete ostean, atzo itxi zituen ateak 59. edizioak. Antolatzaileek egiturazko espazioak ugarituz gero, euskal kulturgintzak ohiko hartzaile gehiago izango lituzkela aldarrikatu dute. Egun hauetan zehar, hainbat eragile, artista eta sortzailearekin hitz egiteko aukera izan dugu etxe honetan. Tartean, Itziar Ituñorekin, Ingo taldeko kide gisa gerturatu baitzen azokara. Berarekin solasaldi bat egiteko aukera izan zuen gure berri emaile Xabi Alok. Itziar Ituño, eguerdion. Apa, eguerdion, oso ondo. Zelan doa azoka? Txiri, atzotik nabil eta, ordu asko dire, baina jendetza dago. Guretzako lehenengo aldia da, talde modure eta, esperientzia barri bet. Ingoten diskoa aurkezten zabizi nolako harrera izaten ari da? Hemen, zer dan, postuan egotea edo ez egotea da diferentzia handia da. Hemen, ona etorri garenetik, hasi da aputxua mugitzen. Hasi dire aputxua esaltzen, ez dakit gu ikusita. Ze egia da, Euskal Herrian ez garela oso ezagunak, hasi berria gara. Eta, apurke sartzen, panoraman sartzen. Eta ze asmo gaurko azkenengo egun honetan? Azkenengo momenture arte egotia. Eta uki oso astirik beste estamatu? Ondino ez, baina baskaldu baino lehen, bueltatxo bat emon behar dut, ikusteko ze interesetan jatan, eta gero arrastien egingo erosketa. Baderto, oso ondo Itziar. Darrikapenerako espazio ere sortu zuen Durangoko azokak. Hala, manifestazio antolatu zuen larunbat arratsaldean Euskal Herrian Euskaraz taldeak Euskararen Errepublika lelopean. Euskararen Errepublika
Bizi duguna egiturazko arazoa dela esan dugun bezala, ezin dugu errealitate honen aurrean dugun ardura ukatu, gainetik kendu. Euskararen auzia despolitizatzetik urrun, pertsonala politiko gisa ulertuz, bizi dugun egoeraren eta haren kausen kontzientzia hartu, saretu, antolatu, borrokak piztu eta kaleak hartzeko garaia da. Euskal Herrian euskarazetik konpromiso hartzen dugu, egoerak eskatzen duen neurrian, gure jardunean, orain arte egiten duguna baino gehiago eta hobeto egiteko. Edo behintzat, alegin horretan dena emateko. Ostiralean berriz, kantuz topaketa nazionala antolatuz duen Sarek Durangon. Bertan, abesti ugari kantatu zituzten. Besteak beste, moldatu berri duten behin betiko kantaren bertsioa. Salbuespen lege batekin amaitzea lortu badugu ere, oraindik indarrean jarraitzen du salbuespen auzitegian entzutegi nazionalak. Edo bizi osorako espetxe zigorra ordezkatzeko sortu zen 7/2003 legeak. Eragile sozial eta politikoen, sindikatuen, alderdien eta gizartearen ardura da oro har, etorkizunera begira jarri eta salbuespenekin amaitzea. Sufrimenduarekin amaitzea. Gatazkaren konponbideari aterabide integral bat eskaintzeko lanean aritzea alegia. Hori guztiagatik elkartuko gara urtarrilaren 11an Bilbon Lakasillatik hasiko dugun manifestazioan. Aterabide integral bat eskatzeko, euskal preso, ieslari eta deportatuak etxerako bidea urratu dezaten, violentzia desberdinek biktimek egia jakin dezaten, aitortuak izan daitezen. Finean, Euskal Herriak. Karmele Solaguren sakabanak eta politiken biktima izendatzeko eskaera luzatu diote Karmele Gogoan eta Egiari Zorrek Nafarroako erakundei. Bere heriotzaren 20. urteurrena gogoratzeko ekitaldia antolatu zuten Barainainen pasaden ostiralean. Semea Madrilgo Alkalameko kartzelan preso zegoela, hari bisita egiteko bidean hiltzen Solaguren autoistripu batean. Karmele Solagurenen heriotzaren 20. urteurrenean, Egiari Zor Fundazioak eta Karmele Gogoan plataformak sakabanak eta politikaren biktima gisa aitortzeko pausua ematea eskatu diote Nafarroako gobernuari. Abenduaren 6an 20 urte bete ziren Karmele Solaguren Barainaindarra Nobierkasen hildako egunetik. 158 kilometroko distantziara zegoen etxetik eta 210 kilometroko urruntzean bere semea Ekaingerra espetxean zegoela bisitatzera zijoan. Hori dela eta Solaguren sakabanak eta politikaren biktima izan zen eta horren oroitzapena eginda Barainainen egindako manifestazioan. Karmele Gogoan plataformak eta Egiari Zor Fundazioak deitu dute mobilizazioa. Eta gogorarazi dute sakabanak eta politikak Karmele hil zuela eta beste 15 lagun ere hildakoak izan zirela espetxetarako bidean. Egiari Zor Fundazioak salatu duenez, heriotza horiek saihestu zitezkeen giza eskubideak errespetatuz. Plataformak aitortza instituzionala eskatu du. Biktima horiek gizartean egia eta justizia izateko eskubidea dutelako. Barainaingo udala izan da 14 urte igaro ondoren Solaguren biktima gisa aitortu duen erakunde bakarra. Gaur egun, badaude indarkeria instituzionalaren biktimak existituko ez balira bezala jarduten dutenak, eta horiei erantzuteko eskatu dute. Euskal presoei aplikatutako urruntze politika 1980ko hamarkadan hasi zen, eta iaz amaitu zen. 1981ean Jose Luis Guerra izan zen Barainaingo lehen preso urrundua. Eta 23 urte geroago, Karmele Solaguren eta Ekaingerra Nobierkasera joan ziren bisitatzera. Istripu bat izan zuten eta Karmele hil egin zen. Abenduaren 6an, 20 urte geroago beraz, herritarrek eta erakundeek ez dute ahaztu Karmele eta beste biktimen oroimena, eta egia eta justizia eskatzeko pausoak ematea jarraitzen dute.
Donostian, Amara Berriko etengabeko arretagunea asteburuetan ixtea erabaki da. Hiritarrei eskaintzen zaien osasun zerbitzuen suposatuko lukeen zaurgarritasuna salatzeko asmoz, elkarretaratzea gauzatu zuten pasaden asteburuan. Donostiako bizilagunek elkarretaratzea egin dute asteburuan Amara Berri auzoko etengabeko arretagunearen aurrean. Osasun zentro hori larunbat igande eta jaiegunetan zabalik egon dadila eskatzeko. Osakidetzako zuzendaritzak hala erabakita iragan larunbatetik Amara Berriko zentroa itxita egongo da jaiegunetan eta asteburuetan, eta beraz osasun zentro horretara atxikita dauden herritarrak Gipuzkoako hiriburuko beste etengabeko arretagune batzuetara bideratuko dira. Donostialde osasungintza publikoaren alde elkartak deitutako protestara joan diren donostiarrek salatu dutenez, zentroaren itxierak zuzenean eragingo dio Amara Berriko bizilagunek jasoko dituzten osasun zerbitzuen kalitateari, baina gainera hiriko gainerako ambulatorioen gainkargare handiagoa izango da. Gaitza etxi dutenez Osakidetzako zuzendaritzak langile kontuan hartu gabe hartu du erabaki hori, eta jarrera hori larria dela uste dute kontuan hartu da autonomia erkidegoan osasun ituna negoziatzeko prozesua martxan dagoela. Elkarretaratzean besteak beste Juan Carlos Izagirre EH Bilduk Donostiako udalean duen bozeramailea izan da. Ixabidez zabaldutako mezu batan kritikatu duenez, murrizketak langileekin, erabiltzaileekin eta gizarte eragileekin hitz egin gabe mantentzea ez da Osakidetzak duen arazoari irtenbide egokia eta adostua bilatzea. Guztiz kontrakoa dela dio. Indarkeria matxista irudikatu eta gaitzesteko ekimena gauzatu zuen Sortuk pasaden ostegunean Gasteizen. Gaixo zaude, hori ez da horrela. Utzi negarre egiteari, nean badu. Norekin egon zara inberandu arte? Puta bat zara. Norekin egon zara inberandu. Zertarako zaude bat plazerra emateko zara? Akabatu egingo zaitu. Guk ez dugu erailketa matxista gehiagorik nahi. Eta horretarako indarkeria matxistaren espresio guztiak erauzi behar ditugula badakigu. Baina eta eragiten duten horiek har dezatela beren gain daukaten ardura, eurena baita ardurarik eta nagusiena. Indarkeria matxista berezkoa ere ez da, ez gaitzatela engaina. Sortua da, eraikia, eta eraikia den modu berean deseraiki daiteke. Beraz, guztion esku dago bestelako errealitate bat eraikitzea. Eta guk sinisten dugu horretan. Guk sinisten dugu Euskal Herria aske eta feminista batean. Eta badakigu horretarako egiturazkoak diren neurri eta mekanismoak eraiki behar ditugula. Tartean justizia feminista, eragindako minaren aitortza eta erreparazioa erdigunean jarriko duen justizia feminista. Har dezagun beraz elkarrekin indarkeria matxistak elikatu eta erreproduzitzen dituzten jarrera guzti horiek erauzteko konpromiso individual eta kolektiboa. Ani Iartze, Mercedes Aiegi, Maria Belén Endaya, Neskato bat Endaya, Endurance Bilbo, Sara Mendavia, Ibet Endaya, Dora Antxoain. Hurrengo euskaraldiak badu soinu banda. Bulego taldeak jarriko dio doinua datorren urteko edizioari Gure bihotzaren taunpadak kantarekin. Ostiralean aurkeztu zuen abestia talde Azkoitiarrak Durangon. Etorkizuna berreraiki daitzezitz dena aldatzen ikasi tatarara, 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 tatarara entzun gure bihotzaren taunpadak euskaraz dira tatarara, tatarara. Euskaraldiariekin daitzezitz dena aldatzen ikasi daitzezitz
IKAMak, ikasleria martxan taldeak, goi mailako ikasketetara egingo du salto. Orain arte, bigarren hezkuntzan aritu da jardunean talde abertzalea, baina hemendik aurrera, unibertsitate eta langile heziketan ere presente izango da. Orain, hezkuntza eremu osoan jardungo duen ikasle antolakundea izango da. Borrokan eta lanean jarraituko dugu hezkuntza sistema publiko eta komunitarioa lortzerako bidean. Zentzu horretan, martxoaren 20an ikasleok kaleak hartuko ditugu. Adi, hurrengo asteetan, zuen ikastetxe eta kanpusetako fakultateetan burutuko diren aurkezpenei eta animatu bertan parte hartzea. Azkoitian, emakume bat atxilotu dute 311 gizoni amodio harremanekin loturiko iruzurra egin izanagatik. Emakumezkoak adimen artifiziala erabili zuen gizonezkoak engainatzeko. 26 urteko emakume bat atxilotu dute Gipuzkoan, estatuko hainbat lekutan 311 gizonengandik diru askatzea egotzita, sare sozialetan adimen artifizialaren bidez bere gorputzaren irudi faltsua sortuz eta hauek engainatuz. Gipuzkoako Azkoitiarrian atxilotu dute emakumea eta operazioa Malagako ziberkrimen saileko eta Donostiako polizia judizialeko brigadako agenteek koordinatu dute. Ikerketaren arabera, emakumeak telefono mugikor bat eta argazki editatzeko aplikazio bat erabiliz, irudi faltsu bat sortu zuen eta sarean irudi desitxuratua aurkeztu zuen. Gizonak sare sozialen bidez harrapatu eta euren argazki sexualak lortzen zizkien, gero mehatxatzen zituen irudi horiek familien artean zabaltzeko mehatxuarekin, baina aurretik diru askatuz. Emakumeak bakarka jardun da 16.300 euro lortu zituen 8 hilabetean. Ordainketek erakusten dute zenbat gizon erori ziren bere engainuetan. Ikerketak kurbas izena hartu zuen, Malaga eta Donostian lehenengo salaketak jaso ondoren. Horrekin, sare sozialen kontu bat identifikatu zen, 13.000 jarraitzaile baino gehiago zituena. Gizonak erakartzeko eta kontaktuak egiteko erabiltzen zuena. Ikerketan emakumeak erabiltzen zituen sare sozialetako kontuak eta mezuak aztertu ziren, eta 3.500 elkarrizketa baino gehiago analizatu. Horietako askok bizun bidez egindako ordainketak ziren. Zerbitzuak eskatzeko deialdiak jasotzen zituzten, baina azkenean beste iruzur bat zen. Gipuzkoako Foru Aldundiak Algara Klaun ospitaleko pailazoei eman dia urtengo boluntariotza saria. Ostegunean ospatu zuten aintzatespen ekitaldia eta bertara gerturatu zen gure berri emaile Udane Arbeo. Algara Klaun ospitaleko pailazei jaso dute 2024ko boluntariotza saria Gipuzkoako Foru Aldundiaren eskutik 2012an hasi zuten beren ibilbidea neska mutilekin eta irribarrekin sendatza dute helburu. Gipuzkoako Foru Jauregiko gune zentroan eman diote saria. Bertan elkarte horrekin lankidetzan diharduten voluntarioen lana nabarmendu da eta 100 pertsona inguru bertaratu dira. Eskerra honeko laguntzako eta hurbiltasuneko hitzak markatu dute jardunaldia, baita umorean ez beteriko giroak ere, pailazoak tarteko izan da. Duela 13 urte sudurgorrien iraultza bati hasiera eman zioten. Algara Klaunek ospitaleko pailazoen proiektuarekin umorea eta empatia tresna indartsu bihurtu ditu gehien behar dutenei ongizate eta laguntza emozionala emateko. Pediatrian hasi genuen ibilbidea, kirofano akonpainamenduan 7 urte daramagu, baina pailazoak umentzako bakarrik ez direla jakinda, zahar egoitzetara eraman dugu gure lana, artea, umorea. Eta iraultza honekin jarraituko dugu, zeren gaixo dauden helduengana iritsi nahi dugu.
Algara Klaunek 12 ospitaleko pailazoz osatutako talde badu. Eszenatik kanpo funtsezko funtzioak betetzen dituzten 50 voluntario baino gehiagoren laguntzarekin. Horrelako lanak askotan ez ezagunak dira gizartean, baina sari hauek beren lana aitortzeaz gain ikusterazteko ere balio dute eta oso eskertuta eta pozik eskuratu dute saria. Guretzako benetan garrantzitsua dena aitortza bada. Algara Klaun elkarte txiki bat balin bada ere egiten duen lan oso handia dalako. Gure Algara da bilatzen da sendagairik onena, botikarik merkeena. 30. edizioan Gipuzkoako boluntariotza sariak beste baino ere balioan jarri nahi izan du gizarte lanean eta boluntariotza bultzatzen egindako lanagatik nabarmendu diren pertsona eta gizarte erakundeen konpromisoa. Irribarrea da zuen sendagaia eta Algara Klauneko pailazoek daramaten sudur gorria mozorro bat baino gehiago da. Tresna txiki bat, baina indartsua. Itxaropen simboloa bihurtzen da eta gogorazten digu umoreak sendatzeko eta unerik ilunenak argiune bihurtzeko gaitasuna duela. Aurten berrikuntza gisa ohorezko aintzat espenaz gain, elkarte irabazleak 2.500 euroko sarea jaso du. Sirian, 13 urteko gerraren ostean, oposizioko hainbat talde armatuk gauzaturiko azken erasoak lortu du Bashar al-Assad boteretik kentzea. Al-Assadek, 24 urteko diktadura baten ostean, Errusiara alde egin zuen atzo bere familiarekin batera. Ziurgabetasuna da orain nagusi ekialde hurbileko herrialde honetan, nahiz eta matxinoek aro berri baterako deia egin duten eta milaka herritarrek kaleetan aldaketa ospatu duten. Europar Batasunak eta Mercosurrek, hegoaldeko merkatu komunak, merkataritza librerako akordioa adostu dute. Hitzarmena pasaden ostiralean sinatu zuten Montevideon eta Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak lorpena txalotu zuen. Emmanuel Macron Frantziako presidentea aldiz aurka agertu da. Argentina, Bolivia, Brasil, Paraguai eta Uruguai osatzen duten Mercosur, eta itun honekin, Europako industriak herrialde hauetako sarbidea izatea espero da, baita Mercosurreko estatuetako nekazaritza industrialaren sektorea Europar Batasunean ezartzea ere. Aste honetan, futbolaren, saskibaloiaren eta txirrindularitzaren inguruko berriekin datorkigu gure kolaboratzaile Jon Hernandez. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez gaur futbolarekin hasiko dugu. Bidezko berdinketa Eibarren eta Realaren arteko derbian 1-1. Lehen gol aukera Realak izan zuen 3. minutuan Mirari Uriak egindako jaurtiketa batean, baina baloiak langa jo zuen. 2 minutu geroago Nerea Izagirrek ere gora bota zuen areaz kanpotik egindako jaurtiketa. 16. minutuan epaileak penaltia adierazi zuen etxeko taldearen alde, penalti argia. Manuela Vargasek Ane Campos lurrera bota baizuen area barruan. Andrea Alvarezek jaurti zuen bere taldea aurretik jarriz markagailuan. Eskuineko hankarekin egin zuen jaurtiketa ate erdira. Donostiako taldeak aurrera pausoa eman zuen orduan eta horren aleginak saria eman zion. Amaiur Sarriegi atsedenaldiaren atarian gola egin baizuen. Jokalari txuriurdinak buruz egindako errematea
etxekoen atean sartu zen, Eibar taldeko atezainaren irteera kaskarra aprobetxatuz. Atsedenaldiaren ostean, Eibar bigarren gola sartzear izan zen, Andrea Alvarezen bitartez, baina armaginaren erremateak langan jo zuen. Realak aukerak izan zituen, 45. minutuan eta 56an, Labogezen eta Aizagirren bitartez, baina Eunate Astralaga atezaina oso seguru aritu zen atepean. Etengabeko uriak zelaiko baldintzak askartu zituen, eta jokalariek oso zail izan zuten baloiarekin aurrera egitea. 79. minutuan Sani Franzik areaz kanpotik jaurti zuen, baina errematea gehiegi gurutzatu eta baloia kanpora joan zen gutxigatik. Sánchez beraren taldean nagusi izan zen hurrengo minutuetan, baina Eibarrek ondo eutsi zien txuri-urdine. Azkenean, puntu bana Eibar eta Realarentzat, derbi bizi eta borrokatua jokatu ondoren. Atletikek berriz bat eta huts garaitu zuen Levante Badalona, aurkari zuzena Daniela Agoteren golari esker. Aurrelari zurigorriak estrainako gola sartu zuen lehen taldearekin Lezaman, larun batean jokatutako partiduan. Horren berri zurigorriak 5. dira zelkapenean Realarekin berdinduta 20 puntura. Saskibaloian, Baskoniak garaipen garrantzitsua lortu zuen Endesa Ligan Euskal Derbian, Bilbo Basket Miribilan 67-69 menderatuta. Gasteizko taldeak baino gehiago sufritu zuen Jaume Pornsarnauren mutilak suspertu egin zirelako. Hala baina, Bilboko taldearen susperraldia berandu iritsi zen, eta azkenean Baskoniak eraman zuen Euskal Derbia, Tximo Monekek erakustaldia eman da. Horren bestez, Pablo Lasoren taldeak amaiera eman zion ligan txeraman bolada txarrari. Bilbao Basketek berriz, segidako 4. porrota jaso zuen, eta jaitxerako postuetara erortzeko zorian dago. Lehen zatia oso parekatua izan zen, Gasteizko taldea hobeto ibili zen defentsako lanetan naiz erasoko jokoan, eta Bilbao Basketek baino 3 gehiago sartu zituen, 4 hain zuzen ere. Edonola ere, norgehiagokait dentsitate handikoa izan zen hasieratik, eta bi taldeek dena bigarren zatian erabakitzeko utzi zuten, 32 eta 40 atsedenaldian. Ostean, Pablo Lasoren gizonak martxa bat gehiago jarri zuten, eta 3. laurdena oso bizia izan zen. Bilbao Basketek baloi asko galdu zituen. Hala ere, Beltzesko gizonak baloia berreskuratu zuten bakoitzean azkar atera ziren kontraerasoan. Horrela, markagailuan aldea gehiegi izaztea lortu zuten, eta bizirik iritsi ziren azken laurdenera. Derbiaren azken txanpan, Jaume Pornsarnauren taldea suspertu egin zen, eta emozio handiko amaiera izan zuten. Baina, Gasteizko taldea gehiegi sufritzen hasi zenean, Monekek bere mailari eutsi zion eta puntu erabakigarriak sartu zituen. Bukaeran, uste baino gehiago sufrituta izan bada ere, Baskonia gailendu zen, 77 eta 79, eta horrela, bolada txarrari amaiera eman zion, Bilbao Basketen kaltetan. Azkenik, txirrendularitzan Tadei Pogačarrek eta Lotte Kopekik urrezko bizikleta saria jaso zuten. Txirrendularitza munduko sari prestigiotsua, futbol munduko urrezko baloiaren parekoa izan da. Esloveniarrak bigarrenez irabazi zuen saria, 2021 ere bera izendatu baitzuten denboraldiko txirrendulari onena. Iaz berriz Jonas Vingegaard danimarkarrak irabazi zuen. Emakumezkoetan Lotte Kopekin belgikarrak irabazi zuen saria, Kopekin munduko txapelketa eta Paris-Roubaix irabazi zituen aurten, beste lasterketa batzuen artean. Hoe je iemand te woord staat of hoe je bent in het dagelijks leven. Het gaat om wat er Gure aldetik besterik ez. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Thank you.